Kaixo, Unai Figueroa naiz, eta kriston arrakazta eukiko duen saio bat aurkeztu behar dizue. Sekulakoa, bihar ikusiko, ez, igandean. Ondo, agur. Desgrabatzen zabil zorainik. Joder, no liaba. Escribiendo su chat. Zerbitzu eta testak egiten dira. Ginekologia, pediatria eta onkologian daude espezializatuak. Genetadi Biotek laborategiak instalazio berrietara egin du jauzi. Bizkaiko teknologi elkartegian ezarri dute egoitza berria Txorierrin, Zamudion. Giza genetikari buruzko azterketa eta diagnostikorako teknologia berrienez hornitutako espazioa da. Guztira 400 metro kuadroko azalera betetzen dute laborategi abangoardista honen instalazioek. Genetadik 14 langile ditu, eta giza genetikaren inguruko erreferente nagusia da Euskadin zein Espainian. Genetadi 2005an hasi zen, beaz impulsatuta, Gobierno Basko eta hainbat erakundeak. Eta egon gara oraintxe bertan arte bi inkubadora batean lan egiten, proiektuak pizkanaka ateratzen, eta oraintxe bertan, pasaden hilabetean, etorri ginen ona. Plantilla aumentatu zen, 13 pertsona gaude, eta orain bagaude lan egiteko prest. Osea, jendea, metodoak, teknologia eta guztia dago prest. Genetadin gauza asko egiten ditugu, arlo desberdinak daude, eta arlo honetan, badaukagu hemen egiten da hibridazioa DNA-arekin dena delatzen da. Eta orduan daukagu hemen fisa egiten da, M-fisa, hau adibidez M-fista, eta honekin ikusten duguna bada kromosomak bakoitza kolore desberdin batekin. Eta orduan adibidez kromosoma bat beste kolore zati bat baldin badauka, adibidez. Hau, hemen zatitxo bat baldin badauka morea, badakigu 8 zatitxo bat ona joan dela. Eta horrela, jakin aldugu pertsona bat gaixotasun bat baldin badaukan, edo zer gertatuko zaion. Adibidez, zu ikusi alduzu, analizi batean, zertxobait txarto doala, baina ez dakizu zehatz, gen hori adibidez, zer gertatuko den, eta nola funtzionatuko den, edo nola konportatuko den gero. Orduan, ematen duzuna badira portzentate batzuk. Bazuk izan aldituzu portzentate bat gaixotasun hori hartzeko, eta orduan, aholkatzen dizu medikuak zeo zer ez egitea, edo rebisioiak izatea, edo horrelako. Arlo desberdinak daude. Honetan adibidez, izan alduzun gaixotasunen bat, edo infertilitatea, baita ere, adibidez bikote bat arazoa dauzka umeak eukitzeko, eta ona bidaltzen dute odola analizatzeko, eta guk ikusi aldugu adibidez bere genoman zertxo baite eduki aldute, gero haiek bere rekombinazioarekin, gero aborto bat ematen duela, edo adibidez umeak likido amniotikoarekin, baita ere, ikusi aldugu zer gertatuko zaion, edo ondo egongo badan, edo...
Laborategi honen ikerketa, garapen eta berrikuntza sailak 5 zientzia esparru hartzen ditu bere baitan. Genomika, transkriptomika, proteomika, metabolomika eta bioinformatika. Guztien artean giza genomaren sekuentziazioa garatzen dute eta ikerketa horietarako azken belaunaldiko teknologia erabiltzen dute. Zerbitzu guztien artetik 2 dira genetadik eskaintzen dituen produktu nabarmenenak. Amniotxipa eta Neonatal One. Amniotxipa hau egiten da jaio baino lehen, hori da bere abentaila. Ikusi alduzu, umea izan alduen gaixotasunen bat, jaio baino lehen, horrela erabaki alduzu, aborto bat edukitzea, edo ez edukitzea, batez ere ikusten duguna da atzerapen idiopatikoak. Orain arte ez direla ikusten, adibidez hori edozein motatako erretraso bat, ze hori adibidez hau eskala oso handia da eta hemen ezin dugu ikusi. Eta amniotxipean azken finean dela mikroarrai bat, baina oso zehatza, han ikusten dugu genoma guztia. Eta orduan ikusi aldugu ume horik arazonen bat eduki alduenez, ala ez. Eta bere emaitzak oso laster ematen dira. 48 ordutan. Neonatal One da, como cribado neonatal esaten dena, egiten duguna da, hori deitzen dena como la prueba del talón. Orduan, tanta batekin bakarrik, hor ikusi alditugun 60 gaixotasun baino gehiago. Osea, adibidez ikusi alduzu, metabolito bat baldin badauka bere organismoan akumulatzen baldin badu, eta orduan jakinen aldugu erremedioa ematen edo bez ematen. Genetadi Biotek enpresaren jarduna 8 zientzilari ospetsuk osatutako batzordeak gainbegiratzen du, eta laborategiko prozesu guztiek Europako zenbait sozietate zientifikoen abala dute.